Kaixo guztioi, bueno, bideonetan ariketa hori ingo dugu, JMA Aramendiaren apuntetatik atratako ariketak dira, eta kasunetan ingo dugun izango da higidura parabolikoa, lehenengo ariketa honen ingurukoa egiten duguna. Izango da nahiko ariketa, bueno, higidura parabolikoen artean errezena, ze ez da dizkigu zailtasun handirik ematen, baina, bueno, modu errezada, oza, modu hon bat da ikasteko orokorrena eta oinarrizkoena. Eta hortik aurrera ba gauza komplikatzen dira, baina bueno, batez ere matematikoki eta gauza ezberdinak hartzen direlako, baina kasu honetan ez ditugu arazoiek izango. Komentatzea ariketa basteko prozedura aurreko sinematikako ariketetan egin dugun antzerakoa izango dela. Lehenik eta behin buruketa mota eta marrazkia, kasu honetan ariketak marrazkia ematen dugu. Buruketa mota badakigu higidura parabolikoa izango direla. Beraz planteatuko ditugu higidura parabolikoari dagozkion higidura ekuazio orokorrak, bilatuko ditugu gure probleman zeintzu diren konstante mantentzen diren ba parametroak, sartuko ditugu eta lortuko dugu gure higidura ekuazio zehatzak. Behin hauek ditugunean, joango gara begiratzen zer den ariketak eskatzen diguna. Vale, hauek dira higidura parabolikoan agertzen diren higidura ekuazio orokorrak. Isa ardatzean izango dugu higidura zuzen uniforme HZU. Eta nola ia ardatzean gravitatea daukagunez azelerazio bat dena, ba izango dugu higidura zuzen uniformeki azeleratua. Ez bada, izan daiteke ekuazio hauek begiratzea eta ez jakitan ondia torren. Kanalean badaude bideo batzuk idazten mauzue higidura parabolikoa, uste daudela iruzpalau bideo zinetan asalten diren pausuz-pausun ondia datorren gauza bakoitza eta zergaitik geratzen diren horrela. Baina gu, zuzenean jarriko dugu. Bale, horiz markatu ditut parametroak direnak, hau dariketan zehar aldatuko ez direnak zeintzu dira. Hasierako posizio horizontala eta vertikala eta hasierako abiadura bai horizontala eta bai vertikala. Normalean hau bezalako ariketetan, eman beharrean hasierako abiadura horizontala eta vertikala ematen dizkigute V0 eta alfa. V0 izango da hasierako abiadura pentsatu gabe horizontalean edo vertikalean den, eta alfa izango da horizontalarekin gure abiadurak daukan angelua. Orduan, bi hauek ditugunean, oso erraz kalkulatu alditugu hauek, bektore baten deskonposaketarekin, baita ere bideoietan, egitura parabolikoko bideoetan komentatzen duguna, eta modunetan garatzen dela. Hasierako abiadura horizontala izango da hasierako abiadura biderko sinu alfa, eta hasierako abiadura vertikal izango da hasierako abiadura bider sinu alfa. Beraz, egingo duguna izango da, ariketan bertan, joan bargara pentsatzen ea zema balio duen. Nola gure egikaria ardatz horizontalaren hasieran eta ardatz vertikalaren hasieran dauzkagun, izango dugu hasierako posizio horizontala izango direla 0 metro, eta hasierako altuera izango direla 0 metro, bale? Hemen dagoelako beste leku batean egongo balitz, ba ez ziren 0 eta 0 izango. Bale, eta kalkulatzeko hauek, ba bueno, hasierako abiadura esaten digute 4 metro segundukoa dela, eta angelua ere bai ematen digute, beraz hemen ordezkatzen badugu, hauek biak kalkulatu ditugu. Beraz, behin hauek kalkulatzen ditugunean eta behin hauek ditugunean, sartuko ditugu hauek guztiak gure ekuazio orokorrean eta lortuko ditugu ba, gure ekuazio zehatzak. Hemen azpian kalkulatu ditugu hasierako abiadura horizontala eta vertikala lehen komentatu dugun bezala, eta datu hauek isa 0 eta V0 sartzen baditugu, ekuazio hauek honetan bihurtuko dira. Egun normalean bideotan eta komentzango dugu izaren ekuazio dela lehenengo ekuazioa, bigarren ekuazioa, hirugarren ekuazioa eta laugarren ekuazioa. Hau bakarrik egiten dugu, ba, errazteko hitz egiten dugunean, bigarren ekuazioa erabiliko dugu, ba, zemaz, izen bat jartzen diogu, baina ez duzu ezertan egin. Eta bina guztia daukagunean hasi gaitezke ariketa egiten. Bi gauza bakarrik. Normalean, batzuetan, ba, emetik asten zertia gauzak sartzen, ba, izaren balioak, teren balioak, eta zen daitezke ariketak eta ondo sartzea, baina nik uste dut, ez bagara orokorretatik zehatzetara pasatzen, eta bin zehatzak ditugunean, ja, joan ariketa ebastera, ba, azkenean, batzuetan gauzak ateratzen dira, eta beste batzuetan ez, baina lortu behar duguna dira, gure higikari honek dauzkan abiadur higidura ekuazio zehatzak, eta gero egin. Saltatzen bauzu erdiko pausu hau, arriskutua esan daiteke. Eta beste gauza bat. Klasean eta ikaslekin ikusi ditugulako arazoa daudela. Kontuz orain, gradua jartzerakoan, graduk ari gara degrin bezala jartzen, bale? Ez dakitak izuen, baina kalkulagailuetan graduak jarri daitezke D, R eta G uste dut. Normalean erabiltzen direnak dira R direla radian eta D direla degri. Orduan, ikusten baduzue hau bezalako emaitza atera beharrean beste zerbait negatiboan eta agertzen dela, izan daiteke R bezala izatea kalkulagailua. Begiratzen baduzue kalkulagailuaren goiko aldean letratxo bat agertzen da. R agertzen badaz nahi du graduak radianetan daukazuela, eta hori normalean eman behar diozue mode teklari eta aldatzen diozue. D bezala badaukazue ikusiko zue emaitza erraz ateratzen zaizuela. Normalean kurtso honetan gehien bat erabiliko duguna izango da D. Bale, A atalak esaten digu kalkulatzeko lortutako altura maksima, eta baitere B atala aldiberan ingo dugu esaten digu altura maksima hori lortzeko behar duen denbora. Ohartu behar gara gauza batetaz. Esaten digute altura maksimoa kalkulatzea, bale, baina zein da benetan
altura maksimo hori kalkulatzeko behar dugun baldintza. Eta hori da, jakin behar duguna, edo ikusi beharko duguna. Higikari bat, bere altura maksimoan dagoenean, bere abiadura vertikala nuloa izango da. Horrek esan nahi du, hemen goian dagoenean pelotak bakarri daukala abiadura horizontala. Beste guztietan, ba, izan daiteke hemen izatea horrelako abiadura bat, eta orduan da abiadura horizontala gehi vertikala, hemen honelako zerbait, abiadura vertikala gehi abiadura horizontala, baina hemen dagoenean abiadura guztia horizontala da, eta horrek esan nahi du puntu honetan abiadura vertikala nuloa dela. Orduan, betzatu behar dugu, noiz izango den abiadura vertikala nuloa, horretarako lau ekuazioetatik erabiliko dugu abiadura vertikalari buruz hitz egiten diguna, hemen jarriko dugu hau 0 dela, eta hortik lortuko dugu zenbat denbora pasatuko den abiadura nuloa izan arte. Hau da, zenbat denbora pasatzen den pelota bere altura maksimoa izan arte. Beraz, hori egitrakoan, 0 jartzerakoan abiadura vertikalaren lekuan, ebazten dugu ekuazioa, lehenengo mailako izango dela, eta ateratzen dugu zenbat denbora behar duen, hor goian egoteko abiadura nuloa delako, 20,4 segundu. Hau da, goian dagoenean badakigu denbora izango direla 20,4 segundu. Bale. B atala jarantzun dugu, baina A atala da zenbat den lortutako den altura maksima. Beraz, guk badakigu hemen dagoenean 20,4 segundu pasatu direla. Altuera ezagutzeko lau ekuazio horietatik honek ematen dit. Posizio horizontala, abiadura horizontala, altura vertikala, eta abiadura vertikala. Ni jakin nahi dut altuera vertikala, beraz hirugarren ekuazio erabili behar dut. Hirugarren ekuazioan lortu nahi dugana da iren balioa, beraz i horretan ez dut ezer jarri behar. Nik dakidana da denbora, azkenan hemen daukat i eta t. Hoietako bat ematen didate, t dagoen lekuan 20,4 sartzen dut eta modu horretan jakingo dut denbora hau pasatu denean zein izango den altura. Eta gainera badakit altuera hori maksimo izango dela, juste une horretan kalkulatu dugulako abiadura nuloa dela. Vale? Altura maksimo izango da hirugarren ekuazioa, iren ekuazioa, zeinetan T, aurretik lortu dugun denbora izango den sartzen dugu, ekuazio honetan, 0 dugu kontuan hartzen, hau bidero agi bidero, lau, hoi koma lau karratura bidero lau koma beratxe egiten dugu, eta maten dugu, 2048 metro, beraz ja badak ikusin den altura maksimoa, eta zenbat denbora behar izan duen, orgoian egoteko. Horein kalkulatu behar dugu zein den irismena. Irismena da, jaurtigaiak berriz ere lurrarekin topo egiten duenean, egindako distantzia horizontala. Eta eskatzen digute baita ere zenbat denbora egongo den jaurtigaia airean. Beraz, berriz, zein da erabili behar dugun baldintza? Berriz ere lurraren kontra talka egiten duenean, gu daukagun baldintza bakarra da jaurtigaiaren altura berriz ere 0 izango dela. Beraz, hirugarren ekuazionetan, iren lekuan 0 jarriko dugu jakiteko zenbat denbora behar duen onarte deltzeko, eta bindak igunean hori, denbora hori sartu dezakegu lehenengo ekuazioan jakiteko distantzia hau zenbatekoa den. Lehenik eta behin hirugarren ekuazioan egin dugu i berdin 0, dakigulako hori dela baldintza hemen lurrean egoteko, hemen gertatuko da i berdin 0 izatea, eta ikusten dugu zelan honek bi emaitza ezberdin ematen digun. Alde batetik t bat berdin 0, eta beste alde batetik t bi berdin 40,8 segundu. T bat berdin 0, honek adierazten duena da, pelota hemen hasieran dagoenean, baita ere posizio horretan bere altura 0 delako, bale? Beraz, emaitza hau ez dago bat ere txarto, baina ez da interesatzen zaiguna. Interesatzen zaiguna da, ona heltzen denean, eta ikusten dugu, izango dela, 40,8 segundu. Fijate mazarete ikusi dugu hemen goian zirela 20,4 segundu, eta hemen behan 40,8. Izatez, denbora berdina behar du ona gora heltzeko, eta denbora berdina ona behera heltzeko, bale? Gorako bi prozesuan eta berako prozesuan, denbora berdin-berdina da, airearen barruzkadura kontutan hartzen ez dugulako. Eta bindak egunean zenbat denbora behar duen ona heltzeko, jakiteko zenbat distantzia horizontala egin duen gure jaurtigaiak, egin beharko duguna da hemen dakigun denbora, sartuko dugu lehenengo ekuazioan, zergaitik lehenengo ekuazioa kalkulatzen duelako distantzia horizontala. Hemen denboran sartzen badugu 40,8, hain zuzen ere egin duguna, ikusiko dugu jaurtigaiak lurrera ikutu duen momentuan egin dituela 14,123 metro. Beraz kalkulatu dugu irismena. Vale, azkenengo atalean eskatzen digute kalkulatzea zein izango den abiadura bukaeran. V bukaera. Abiadura beti izango da, bueno, abiadura normalan egiten duguna da, deskonposatzen dugu bai bere osagai horizontalean eta bere osagai vertikalean. Matematikoki izaten da abiadura izango dela bi vektore hauen arteko batuketa, vale? Eta kentzen badio gesitxoa, honek esan nahi du, ba bueno, VI izango dela zenbat balio duen osagai horizontalean eta VI zenbat balio duen osagai vertikalean. Fijatzen bazarete hau ekilibrak sortzen dute triangelu bat, eta azkenan eskatzen dugute abiaduraren balioa kalkulatzea da vektore baten modulua kalkulatzea, eta vektore baten modulua da bere bi osagaien karratuen baturaren errokarratua. Vale? Hau honek zer ikusia dauka vektore baten modularekin. Zergaitik, gu ekuazioetan ezin dugu V kalkulatu, baina bai kalkulatu dezakegu V isa eta VI. Orduan egingo duguna da, dakigunez 40,8 segunduko denbora behar duela
lurraren kontatak egiteko, ba, denbora hori sartzen dugu bigarren eta laugarren ekuazioan, hemen egin dugun bezala, eta ateratzen dugu justo puntu honetan zein izango den bai abiadura horizontala eta abiadura vertikala. Eta fijatzen bagara, hori egiten dugunean, ikusiko dugu zelan abiadura horizontala ateratzen zaigun berriz ere 346,4, ze azkenean, nola higidura zuzun uniformea denez horizontalean, abiadura beti berdin izango da horizontala. Baina vertikala ikusten dugu zelan ematen digun -200. Horrek esan nahi du, behera daukala dela gezia. Egiten badugu, bi vektore horien arteko batura, hau bezalako zerbait lortuko dugu abiadurarekin, bale? Hau izango zen abiadura. Baina jakiteko zenbat balio duen gezia hau, nola dakigun zenbat balio duen osagai hau hau delako eta osagai hau hemen kalkulatu dugulako, egiten dugu hau karratura gehi hau karratura, kontuz negatiboak enten zaiolako, egiten dugu batura eta horren erro karratu izango da ba gezionen balioa 400 metro segunduko. Eta fijatzen bazarete bukarako abiadura hau eta hasierako abiadura hau berdin berdina da, eta hau geroago matematika fisikan edo kimikan ikusiko duzuenez deitzen da energia mekanikoaren kontserbazioa. Horrek esan nahi du, ez bada ezer, marruskadurarik ez bada agertzen hasieran daukan abiadura eta bukaeran daukan abiaduraren modulua, ze fijatzen bazarete hemen abiadura gezi hau da eta hemen beste hau, oza, norabide eta noraskoa erabat ezberdina da, baina modulua V0 eta V bukara berdin berdina izan behar da.